Autodeterminazioa nik uste dut ule, gu autodeterminatuak gaude zera Euskadi parte da Espainiar estatuaren barruan Euskadik berak erabaki zuelako 1978ko konstituzioa bozkatu zuenean eta ordun parte gara estatu Espainiar estatuaren barrukoak parte gara estatu horretaz eta autodeterminazioa, bai, guretzat, Euskadirentzat hartzen diren erabaki guztiak hartzen dira guk aukeratutako instituzioetan. Inor ez da etortzen kanpotik esateko edo behartzera guk egin behar ditugun gauzak.